Argiarekiko sentibera den begibarneko geruza dugu pertsonok betzarea. Irudia jaso bezain laster, garunera seinaleak bidaltzen dituen mintza da, ikusmena ahalbidetuz. Lan honetan, urte guzti hauetan sugearen bertzaretik igarotako une on zein latzak izango ditugu kontagai. Denek batera, gure etxea bihurtu denaren historia osatzen baitute. Herriko tabernen sorreraren garaia bilakatu genuen ura, herri zein auzo askoren artean. Gaur, 1, 2, 3, 30 urteren ostean, etxe moduko bat sortu dugu, pertsona askoren aterpea bilakatu gara. Baina hau ez da izan gure betiko aterpea. Familia txikia ginen hasieran, Done Petri plazako etxe txiki batean biltzen ginenean. Ez ginen herrian ezagunak, ia ezkutuan ikusi behar genuen elkar. Aldaketa beharra zegoen, leihoak zabaltzeko garaia zen. Sasoi polita bizi izan genuen, Benito taberna zaharra gure ganatzeko aukera begiparean azaldu zitzaigunean. Ilusioz eta indarrez beharrari ekin genion. Etenik gabeko zirrikitu handi bat sortzera gindoa zen. Lan ikaragarria egin genuen. Guk geuk, gure esku zein gogoekin, konpondu eta atondu genuen leku hau, goitik behera. Auzolanean sortutako babeslekua izatea zen gure benetako nahia. 1987ko abenduaren 23an, neguari ateak ireki genizkion era berean, zabaldu genizkion ere gurea den herriari. Horrela, gaur, familia ugari bihurtu gara. Pues niko gogoratzen dut izan zela kriston erronka. Garai hartan, kontuan izan behar dugu, garai hartan hasi zirela, gutxi gora bera garai hartan hasi zirela herriko tabernak zabaltzen Euskal Herri osoan, ez da? Era algo que hacía ilusión, tener una herriko taberna. Batez ere oso ilusio polita, gu genbilen taberna bari, duztune zegoen herriko tabernari, genbilen tabernan, baina eta egoitzan geneukan pisu baten, ona aukera ona zen, Deustuko herrira hor zabaltzea, eta ilusio handia. Gu ikusi genuen ere, Deustu beharrezkoa zela herriko taberna bat jartzea, eta orduan, lanean hasi ginen, lekuak bilatzen, eta, sortu zen aukera, orain gauden taberna hau hartzeko. Garai hartan zen beste bat, zen Bar Benito izenekoa, taberna zahar bat, aspaldikoa, mitikoa. Eta orduan, sortu zen aukera hori, eta hartu genuen. Mucho trabajo, pero bueno. Pues mucho trabajo, pero era divertido también, ¿eh? Sí. Había momentos... A ver, yo los vivía, yo tenía 22 años, entonces yo lo vivía, pues no sé si desde la inconsciencia o desde las ganas de hacer cosas. Había muchas discusiones, discutían por el color de todo. Sí, para todo se nombraba un comité y una reunión y era una cosa terrible. Y luego había expertos de otros sitios de Bilbao, pues el experto de baldosas o el experto de colores. Entonces venían y decían esto así no, y hacerlo de otra manera. Y a ver, yo lo recuerdo como duro, pero yo lo recuerdo, el hacerlo a la obra y tal, pues como, divertido. Sí. Eta jende bat, polita izan zen hori ere, jende pilo bat inplikatu zen, batzuk materialak lortzen, adreiluak lortzen, zementoa lortzen, edo egurra lortzen, makinak lortzen, behar ziren gauza guztiak lortzen, eta gero beste jende asko, hemen egunero lanean, zementoa egiten, adreiluak ipintzen, denetarik egiten. Oso esperientzia ederra izan zen. Jantokian egon ginen egiten, hasieran herriko zabaldu baino lehen, estuvimos picando y hicimos tal agujero que una piedra cayó al taller que está debajo. Luzarra kalean dagoen taller bat, kotxeko taller bat, eta cayó una piedra, casi le da un coche,
no pasó nada, baina, bueno, tipo majoa zan, eta igo zan, oye, mira, bueno, konpondu genuen, baina, bueno, bai, casi le jodemos un coche, de tanto picar, íbamos con muchas ganas. Cuando estábamos haciendo el Arrico se puso un suelo, que era de terrazo, el que está aquí en este lado, y a alguno se le ocurrió envejecer el material. Entonces cogimos grasa de coches, se echó la grasa de coches allí todo y se dejó toda la noche ahí a secar. Claro, al día siguiente pues era todo, o sea, una capa negra y a otro se le ocurrió, creo que en plan ya de aquí de casero, comprar Coca-Colas, que con la Coca-Cola a presión echábamos por el suelo y con cepillos, pues estuvimos todos. Yo creo que moviendo gente de rodillas, dándole que te pego eso. Bueno, ahora queda muy bonito, ¿no? Pues alaia, momentu alaia, nik esango nuke alaienatako bat zen inaugurazio eguna. Osea, lortu genuenean ja hain lan handia egin eta gero. Sí, yo creo que, a ver, había muchas ganas. Además venía no gente solamente de la ciudad de Abertzale, yo creo que venían, bueno, de esta zona venían un poco... Sí, venía todo el mundo. Poteadores que hacían el recorrido y lo integraban dentro del recorrido. Entonces, no sé, era algo diferente, ¿no? Y entonces yo creo que también nosotros mismos estábamos siempre metidos aquí. Sí. Salías de trabajar y ¿a dónde ibas? Pues a tomar algo ahí, ¿no? Gu bai zoriontzu, gu bai gazte, gu bai bihurri pareta horien artean. Hasierako zirrikitu hori handitu zijoala ikusteak harrotasunez betetzen gintuen. Nolaz ginen gustora egongo? Beti ezagunen bat aurkituko genuenaren konfiantzarekin hurbiltzen ginen ara, eta horrela ezenean, barratzeko tabernaria ere adiskide genuen. Oso denbora gutxian, gure bigarren etxea bilakatu zen. Beste tabernetan topatuko ez genuen berotasun berezi batek jantzi eta jantzten du gaur ere herriko taberna. Bertakook sortutako berotasunaz ari naiz. Guk geuk munduratutako berotasunaz. Baina laster ere, txoko honetara, denon artean aurre eginiko momentu latzak heldu ziren. Ez eraman herrikoak urte asko zabalik kabi borrokan galdu genuenean. Bere bat-bateko heriotzak gogor jo zituen etxe honetako paretak 1991ko udazkenean. Sinetzi ere ezin genuen egin, herri osoa mugiarazi genuen. Sarri askotan gu makurtzen saiatu dira. Espero ez genituen miaketak jaso behar izan ditugu, eta baita atxiloketak ere. Kafea eta tortilla pintxoa tentsioan hartzera ohitu ginen alabeharrez. Urte askotan zehar, errepresio gogorra pairatu dugu. Asko izan dira gure muturren aurrean atxilotuak izan diren lagunak. Ez dira gutxi izan ere gure pertsiana igo eta barru-barruraino sartu diren guardia zibilak. Baina benetan denon bihotzean gordeta geratu den bizipena, Izaskun Mujikaren heriotza izan zen. Zuai borrokalari, zuai langile, zuai benetan adiskide. Gogoan zaitugu Izaskun. Más a lo que es la barra del bar y comidas y cenas, que además necesitábamos esa pasta para la supervivencia de Rico. Y entonces, hombre, sí que se hizo alguna cosa, pero en general menos. Aparte de la coyuntura política no era la misma. No ayudaba. Y no ayudaba, la verdad es que no ayudaba. Problemas con la policía, asesinatos del GAL, bueno, la verdad es que no ayudaba. Eta lan anekdota moduan, polizia autonomikoa sartu zanean, eta barrako gauza guztiak puskatu, boteak, eta gaztetxoak zeuden kinituan jolasten maizetan, eta porrekaz apurtu zituzten pitxar guztiak, baso guztiak. Osea, dena hankaz botata, liburu guztiak mugituta, dirua lapurtu zuten, pues, imaginatzen ditugun gauza guztiak. Erregearen argazkia utzi zuten barran ateari begira guk ikusteko. Urte hauetan eduki ditugu kriston represioa eta hori herrikome bai bizi izan dugu. Euskal Herria askatu, bai asteburuetan, ostiraletan egon zen urteak etortzen zirela askotan herrikora, jendea jipoitzera. Herriko aiztera etorri ziren egunean, hori alerta egoanean eta hor egon ginen danak itxoten Polizia Nazionala edo Guardia Zibila
ez genekien hor etorriko zen herriko aiztera, eta bai oso zaila izan zen 11M delako egun horretan, pasatu zena, badakigulako zer gertatu zen, nori botatzen zioten errua eta momentu oso zailak izan ziren. Miguel Ángel Blancoren zera izan zenean, hor ere zain geunden, noiz etorriko ziren erasotzera, eta horrelako une txarrak asko pasatu ditut, bai. Jarduera politiko, tentzioa bazegoela kalean, garai hartan, eta mugimendua, beti atziloketak gora, atziloketak bera, beti gogoan dute zabaltzerak orduan, beti tortilla patatea egin bitartean, irratia piztuta eta zer gertatzen basan, jendeari abisatzeko, edo pankartak egiten hasteko, edo da lakoa. Bustintza eta Gaztelumendi akatu zituztenean Amistad kalean, Deustuko jende asko Guardia Zibilak atxilotu zituen, eta kriston tortura latxan pairatu zituzten, hemengo askok, Ola Ziregi Aizpak, Maite Ama, Olatxarregi, Koldo Araña, eta hori guztia gainera batzuk espetxeratu zituzten, eta urte asko egin zituzten. Lehen sartu nahi zenan ikusi dudan lehenengo gauza izan, edo begiratu dudan lehenengo gauza izan da zenbat argazki zuten eskegita, eta bi ikusi ditut. Duela 10 urte egon, niko goratu garai bat egon, 12 argazki. Nik uste dut Mikelen atxiloketar barruan harrapatu gintuenean oso une gogorra izan zen, Maderoak sartu zirenean, aldeko 4:05 eta bertan geundela txoko bat egiten, Mikel eraman zuten, eta nik uste dut hori oso momentu gogorra izan zala, bai? Nora esan bebai harrapatu gintuen apurtxu bat, eta nik ez du nahi gelditu igual momentu horrekin, nik uste dut momentu hori gogorra izan zala. Buruan badauzkat beti normalean atxiloketak eta egun dien momentuan batez beragunen atxiloketak oso harreman estua daukasun jendearekin, momentu gogorrak. Eta horiek normalean bertan bizitzen genuen. Berta atortzen ginen, bakizuna kartelak ez dakize, gora, bera, eta hori. Eta horiek dira momentu gogorrenak. Igual niri inpaktu gehien sortu zidana izan zen Zabaten atziloketa, Zabat bertan egiten zuen lan, eta herrikoan, nik ikusi dudan lehenengo aldia, herrikoan polizia sartu dela miatzera. Eta horrek nahiko inpaktu eduki zuen nire buruan. Txarrena igual atxiloketa eta gero egin genuen hemen miaketa poliziakin, igual txarrena igual hori izan ziren ordu ekstrak, baina hori igual izan zen. Urtsi eta teiek adibidez akoretanaz, justo izan zala greba, krisi etorri zanean, hasi ginen antolatzen apur bete grebak egiten. Ohikoa zen irtetzea poteatzera eta kargak egoten ziren leku guztietan, ez? Eta hori momentu baten gaur egun adibidez ja borroka hori, kaleko borroka hori ez da hainbeste ikusten, beste mota bat, ez? Baina, jarraitu behar dugula aurrera, noski baietz. 107 zenbakiak amorroa batez ere, dira 107 herriko taberna mehatxupean, izteko arriskuan, galtzeko zorian. 107 zenbakia da zenbaki injustu bat, eta horren atzean injustuki ere bai zigortutako jende eta herri pilo bat. Zorrarazten digu holan batzuetan impotentzia apur bat, amorrua, ezin egona, zer gertatuko da, zer ez, horrela geldituko da, kenduko digute, lapurtuko digute gurea dena, ze azkenean kentzen bai digute, lapurtu digutelako da, ez? Eta ere dago hor bidegabekeria, ez? Azkenean, zu esan duzuna, ez? Ikusten duzu kolokan zure espazioa izan den zerbait, eta azkenean oso gogorra da onartzea zelan honetan parte hartzen ez duen norbaitek kendu aldizun zurea den zerbait. Nik uste beti sententzia atera zenetik, beti daukagula edo izan dugula beldur hori belarriaren atzean, edo somatu dugula nolabaiteko beldur bat, lokala galdu dezakegulako. Ostras, Deustuk herrikoa galtzea kriston galera da. Osea, ez, hau jende pilo baten topalekua da, gazte pilo batena, hemen hasten gara, ez? Ez dakit, harremantzen, ez, gure artean herriarekin, mugimendu ezberdinetan. Batez ere, ni
niri tokatu zitzaidan kabiden garaia, pues no sé, borroka asko, zipaioa sartu, pero bueno, hori izan ezker abertzaleko dinamika eta txarra izan da, batez ere horrekin gogoratu nahi dut, pues, momentu txarra hauek. Hor gertatu, baina bueno, urteetan eta hori gazte ginenetik, momentu zai asko egon dira, ni gogoratzen naiz txikitan zelan kabi hil zen, eta bueno, manifestazioa eta hori, gu 12 urte genituen, orduan gu begiratu baino ez. Bueno, gogorrak egoera alako, deustune gertatu zena, preso politikoak egon ziren pe bai, kabi pe bai hor egon zen, eta kabi dena izan zen, eta bai, gogorrak. Niretzako oso pertsona garrantzitsua izan den pertsona batekin askotan lotzen dut herriko, Izaskun Mujikarekin, eta berarekin be bai gogoratzen naiz pilo bat tabernan sartzen naizenean. Momentu honak heltzen hasi zirenerako, jada indartuak eunden berriz ere. Kideen ongietorriak, hemengo jaialdiak, parrandak, pertsiana jeitzi eta goizeko ordu txikietan arte geratzea ere ohitura bihurtu genuen. Gustora geunden gu eta gustora sentiarazten genuen bertaratzen zen jendea. Pizkanaka gure eskola txikia bihurtu zen. Hemen ikasitakoa ez baikenuen beste inon ikasiko. Eta garrantzitsuena, nolanahi ere, hemen ikasitako guzti hori ez genuela inoiz ahaztuko. Lagun asko egin ditugu, harremantzen eta sabaietatik eskegitzen ikasi dugu. Ahotik ahora izotz zati asko pasatu ditugu, dantzatu dugu, abestu dugu, edozein motatako musika entzun dugu. Zenbat momentu honeta polit dituzue bueltaka buruan momentu honetan? Orokorrean, gure bizitzaren zati bat bihurtu zen garai hartan Deustuko herriko taberna. Eta gaur ere, hala izaten jarraitzen du. Gure gorputzeko atal bat balitz moduan. Ez dakit lanean nengoen uste dut ezetz, baina politenak edo unkigarrienak zindu alguna ongi etorriak. Osea, presoek entzen dutenean argazkia hortik, agurra, ez dakit zer, momentu horiek izan dira politenak, rollo sentimental, ongi etorriak, zindu alguna. Bai, hombre, hori izango litzateke denok nahi dugun gauza bat, ez? Osea, azken finean, ni ustez gustatuko litzaidake, ez? Argazki gabeko edo presoen errepresaliatorik gabeko herriko bat izatea. Zorionez gutxiago daude, zoritxarrez geratzen dira bi. Ditugu momentuko zona, jende pila bat lanean, txandak egiteko ia 200 pertsona, bai, gutxi gora bera 200 pertsona zegoen zerrenda txandak egiteko, eta hor nabaritzen zen zegoela kriston mugimendua. 11:30 jendez beteta arrautza frijituak jaten, eta bai, herrietako jendea, eta bai, hori itzapen hori badukat, jendez beteta eta kriston giroarekin. Gogoratzen du gure garaian, pisu handiagoiko ikasleek eskoetan kriston pisue, eta gero bertako jendea, por supuesto, hori argi eta garbi. Bai, gainean gure egoian bizi ziren ikasle batzu bizi ziren, eta etortzen zira esaten, zelako gusto altxatu eta entzune, Silvio Rodríguez, eta Giputxa ziren. Ez da berdina orain dela 20 piku urte zegoen herriko taberna, gaur egun dagoen herriko taberna, edo 20 urte barru egun den herriko taberna. Eta niretzako hori da, hain zuzen ere, berezia egiten duena. Aldaketak aldaketa, egoera politikoak aldatu, estrategiak aldatu, azkenean herrikoa beti izan dela gune bat jendea elkartzeko, jendeak non konpartitu dituen gauzak, eta batez ere lanerako espazio bat izan da eta militantziarako espazio bat izan da. Garai horretan hasi zanean eta berbaizu izan ez dituten. Berbaizu azkenean ez dakit oizen bat urte dauzkon, baina herriko 30 urte dauzka. Orduan zen, euskaldunentzako ez bakarrik ezkerra abertzaleko pentsamendua zeukatenak ez, baizik eta bai, euskaldunentzako puntu amankomun bat, eta hori garrantzitsua egin da. Gure harreman gehienak Deusturekin harremanare badute, eta harreman hori sortu du Deustuko herriko tabernak. Nik uste dut herriko eraikin bat baino gehiago pertsona bakoitzarentzako direla beste pertsona batzuk eta harremanak batez ere. De hecho, hitz egiten dugunean herrikora joateaz, hitz egiten duzu jendearekin egoteaz. Izan zen ezker abertzalearekin lehenengo kontaktua, harreman berriak, baina gero bizitza osorako izan direnak bai, edo bintzat orain arte izan direnak
hasteko gunea, eta bai, oso leku importantea. Herrikoa bera bai, gu azkenean denbora pilo ematen genuen bertan, eta lagunak, kideak, lanak elkartzen ginen hemen, eta herrikoa beti izan da, eta oraindik da oso garrantzitsua. Nitzako herrikoa izan da, bigarren etxe bat. Eta denetarik pasa izan dugu hemen, así que oso eragin handia nire bizitzan bai. Justo hor sukaldeko eskinan, beti egoten ziren, nire aizta, Carlos, edo Jose, Rupi, dana nagusiak. Eta beti zen horri ziren, zaharren eskina, ez? Eta beti lotzatuta igotzen ginen, eskina etxe bat ipini. Baina, denbora horrela junala, gu be pasatu gara eskina horretatik. Eta erlazioak oso sendoak izan dira, ez? Gure arteko bai. Beste mila gauza, igual gauza txikiak ez, trascendentzia edo handia ez daukatenak, baina guretzako oso bereziak izan direnak. Politak, bilduko lehenengo hauteskundeen gaua izan zen bai oso polita, ilegalizazio prozesua bukatu zenean, emaitza oso politak eduki genituen, Euskal Herritarrokoekin be oso momentu politak izan genituen, eta gero jai asko, parranda asko eta momentu politak bai. Nik momentu oso pilo pasa ditut bertan, asko ez, baina noiz bat ligatu dut bertan, ajeak pasatu ditut bertan, borratxerak ez dakit, momentu oso politak pasa ditut bertan. Eta bai ez dakit, nik uste dute bai badala toki bat non Euskal Herritik, ez Euskal Herritik, Bizkaitik kanpoz datozten ikasle danak eta bai pasatzen direla ametik eta horrek ematen du, ez dakit, holan giro politagoa. Zelako gogoa genuen denak horrako data berezi bat izatea, ez zela data berezi bat, zen edo zergatik juerga bat, denak hemen batzeko, esaten ziren oso festa potenteak, eta niditut pila bat oroitzapen juerga horietan. Eta horrenik ere gogoratzen ditu danak, eta momentu oso politak. Eske zuge horrek ikusi ez duena, gu gaztea ginenean, ja zen gazte be, egoten ginen parrandetan eta batzutan ja atea itxita, eta petit komitean ez den moduan, eta, tragoak edan da edan, berotzen ginen da jelito asko eta gauza arraro asko ikusi ditu, zuge horrek. Zugeak itzengo balu, gauza asko kontatuko dituzke, seguramente. Seguramente izango ditu sekretu asko. Hori izango zen galdetzea ordu txikietan, edo liberatua pertsiana jaisten zuenean, barruan sekretantzen zen, baina hori, guretzako geratuko da, eta horretan geratzen da. Esan dugu, hainbeste momentu dira hemen bizitakoak, ez dakidala bat esan halko nuken bakarrik, baina ez dakit Aurelio ez azerretu nirekin, baina Aurelioren dantzak barra gainean, ostras, badira aipatzekoak. Hori, jaia on fire, mundu guztia on fire zegoenean ostiraletan, eskegitzen zen kolumnatik. Horrela, egiten zuen tximinoaren egiten zuen beti. Iruditzen zait gehiago direla momentu onak txikiak, egunerokotasunekoak momentu onon bat baino. Askotan gure etxea denaren ateak ixten ere saiatu dira, baina ez gaituzte inoiz inola ez makurraraziko. Hemen gauden bezala jarraitzeko prest baikaude beste 1, 2, 3 hamarkadaz. Gaur egun Deustuko herri osoan ere ezagunak egin gara. Berrikuntza pila bat egin ditugu, eta nola ez, familia ugaridun izaten jarraitzen dugu. Deustuko herriko taberna zabaldu zenetik 30 urte igaro dira, jadanik. Orain belaunaldi berri baten txanda da, Zugaren betxarepean hasi den belaunaldi baten txanda. Herriko tabernak balio duela, edo behintzat ikusten dena, bai barratzetik, bai inguruan mugitzearekin, ikusten duzula zelan jendeak sentitzen duen eta sinisten duen herriko tabernak ematen dituen berezitasun. Irautea 30 urtez eta hemendik pasatzain beste jende ezberdin eta jarraitzea 30 urte eta gero, hori ja nahiko berezia da.
Eta, bueno, adierazten dagoena horrek da, auzo hau ondino biziri dagoela. Badau ondino mugimendu bat, badau jentea, hainbat gaierako prest dagoela bere aurpegi emoteko, eta horreri bat txapo. Eta bai ez dakit, nik uste dute bai badala toki bat non Euskal Herritik, ez Euskal Herritik, Bizkaitik kanpo datozten ikasle danak eta bai pasatzen direla ametik eta horrek ematen du, ez dakit, holan giro politagoa. Pasaten az herrikotik eta ikustotena da hori, jenteak mugiduten dauela herrikoko giroa, eta bertan deko guzan elkarteak eta be hauren aportazioa eta be handia da. Eta sortzen dauen giroa eta nortasuna herrikoan, horrek mugitzen dauela. Gero eta hobeto, zer esango dut, ez, gazte pilo ikusten dut hemen etortzen da izan dia, gero eta gitziago irtetzen da nita bernetatik, edo ez lehen bezala behintzat, eta beti ikusten dute jende gazte asko, eta pentsatzen dut lekukoa hor beti mantentzen dela, ez. Gazteek, ez, nik ikusi dudan jendea gaztea zan oroar, ez, orain momentu honetan. Guztien artean, zaudete hor, eta batez ere ematen duela jendea dabil, hemen ez da hilko garzonek edo beste, hilko duena izan gazteek izango da. Cuando no queráis, hau izten da. Ez dala bakarri lokal bat. Da sentimendu bat eta da zehose oso aberasgarria jende guztiarentzako eta zabaldu inbidana, ez? Eta ez dala galduko. Nik uste behintzat mugitzen den gazteri osoak daukala toten bezala herriko taberna, eta hori guztion lanari esker lortu izan da. Nik esango nuke, deustuarrek eta deustuarrak ez garenok mantentzen dugula bizirik. Azkenean, da zerbait bultzatzen duguna, bizirik jarraitzea nahi duguna, eta hemen lan handia, kriston lana dago inbertitua. Denok aportatzen dugu zerbait, denok ematen dugu zerbait herriko tabernari, eta nik uste dut denon lanak egin duela hau bizirik mantentzea. Azkenean, honen atzean, proiektu honen atzean eta espazio honen atzean, hainbeste jende ez balego, herrikoak duela gutxi utziko lioke herriko izateari. Pertsonen arteko harremanak, jakitea jendearen lana baloratzen, lankidetza hori, ez? Taldeka, hori nik uste dut oso aberasgarria dela. Nik uste dut askotan sartzen garela herrikon eta lau pareta ikusten ditugula, baina niretzako hori baino askoz gehiago da. Herrikotik ibili da jende pila, 100 pertsona, 1000 pertsona ibili dira urtetan zehar, eta bakoitzak egin dugu gure ekarpen txikia proiektu honi. Eta uste dut jendearen lana eta herriaren motivazio hori dela ezinbestekoa aurrera eramateko horrelako herri proiektu bat. Ez litzateke ezer izango herriko taberna, jendeak ez balu babesteko. Gaur egun gazteria, ez? Denboraren poderioz eta bilakaera igual naturala baten barruan gazteak mugitzen direlako handik. Jende pilo baten implikazioak eta lanak eta gero ona datorren jendea, euren hasialdia hemen pasatzen duten pertsonek. Eta esfortzuak, ze mantentzen duen zabalik esfortzuak. Polita iruditzen zait egiten diren hemen baskariak lotzen ditugula batzutan 120 pertsona, 140 pertsona lortu ditugula, eta hori polita da. Eta orokorrean egoten den giroa eta hori ostegunetan, ostiraletan egoten da herrikoa jende zainezka, gazte pila bat, eta giro oso polita sortzen da. Igual ez da berezitasun bat, baina berezitasun bat esan nahi dut beste leku batzuetan ere bai egiten dutelako, baina herrikoaren berezitasun bat da gazteen topaleku bat dela. Eta eurentzako eskaintza bat dagoen toki bat dela, eta elkar ezagutzeko espazio bat dela. Segurenik herriko ez balego eta guk ez bagenitu izan herrikon eduki ditugun bizipenak ez genukela edukiko herri sentimendu bat, eta hori herrikok eman digula. Herri bat? Bai. Nik esango nuke deustu bat dela herri bat, bai? Sí. Es un pueblo, por favor. Espero dezagun laster República Independientea izatea, baina herria bada, eta nik uste dut deustu badagoela herri sentimendua, ez da, edo
Deustu ez da Bilbo, eta hori ez da soilik, pues jendeak erdiberrumetan esaten duen zerbait, ez da, nik uste Deustun badagoela jende asko benetan hori sentitzen duela, eta badago, nik uste baduela, herri izaera edo herri nortasuna baduela. Deustu badoka bere kutsu diferentea eta badoka bere komunitate kultural edo sozial diferentea da. Pues ematen dago jendea gogotsu dabilela, ez? Horra aldaketak eta moldatzen apur bat, modernoago edo egiten eta bai gogoak nabaritu ditut, orduan etorkizun oparoa espero dut. Nik uste dut apur bat airean dagoela. Apur bat ez jakintasuna da, ez dakik oso ondo zer gerta daitekeen, eta ixteko sententzia bat dago, baina ez dakigu beteko dan edo ez dan beteko. Eusteko eta bizirik jarraitzeko. Herrikoak libre izan behar direla eta egune hau edo txoko hau ezin da galdu. Eta hurrengo zuen moduko gazteak eta atzetik datozenak eurek be ezagutu dezatela. Eta bizirik mantentzea, batez be. Espero dudala benetan jarraitzea luzaroan eta orain arte bete duen funtzioa betetzen. Uste dute Deustu herriko tabernari gabe ez dakit, utxuena handia aukiko lukeela, batez hori jende gazteari begira, eta nik uste dut jarraitzen duela izaten elkargune importantea, eta ez dakit, badaukala bere funtzioa eta jarraitu behar dela izaten. Nik uste nabil azkenengo urteetan gazte asko ari zariela hor mugitzen. Mugimendu horretan indartzu zabiziela, eta bakarrik ikusi behar da zelako indarra eta potentzia daukon adibidez Matxingorri, gaztiena, generazio horretan pilo bat batu zarie. Eta nik uste dut generazio hori atzetik datozen gaztiek ingo zuela herriko kentzen badigute itxi egiten badabie, beste lokal bat topauko zue, beste nonbaiten, behar diren gauzak aurrera emango dituzue, lan ingo duzue, eta seguru nahu gaiek. Kriston pelmada eman dut, tío. Denon taberna dena, ostekunetan zaila jakitea zetrago izango dena zena. Jaia baita borroka ere bai, baitara proposa nahi zunean arteko azedena. Arranoaren izkuta leku, etxoaren gotorle, euren amets ez dota ez niko ematen pena.